Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Konnichiwa, Nagore eta epunto. Ondo zirazte? Bai. Gaur, hain dela gutxi urteko urtarorik ederrenean sartu berri gara. Uda berria uda eta negoen ostean dagoen urtarorik onenean. Baina gaur ez dugu klima aldaketak ezabarazten ari den aloietaz hitzein behar, printzipioz, baizik eta kolorearen inguruan, eta zehazki kolore batez. Bai, ez, Benitok kantatzen du bezala, udazken koloretan sartu gera, eta zuk udazkenarekin identifikatuko beharko bazenu kolore bat? Ni barkatu spoiler txarra egitea, baina ni marroia. Bale, ez dugu hortaz hitz egingo. Laranja hitz egingo dugu, agertu da. Bai, gainera historia oso mamitsua daukan kolorea da, eta gainera lotuta dago, gure podcast honetan, ez, kutxunenetako badan gaiarekin, monarkiarekin. Osondo. Eta askotan egiten dugun bezala, pixkat etimologiarekin hasiko gera, ez? Laranja hitza, ez? Nundi datorren nahiko garbi dago, ez? Hau da, koloreak eta frutak izen berdina dutela. Argi dagona da, euskaratik ez datorrela, ze kolore horri deitzeko hitzik ez dakau. Ez. Maiegunen bat berdea bezala. Ez, eta Sabinok ere ez zuen asmatu. Bila, baitu. Horlegirik ez dago, ez. Kontua da, lehengo aldiz, jasota sanskritoz, jasozela, indian beraz, antzinaroan, eta naranga esaten zioten laranjondoari, hau da... Zuaitzari. Bai, zuaitzari. Eta pixkanaka, ez, frutarbola asiatik, ez, ekialdetik mendebaldera zabalduala, pertsiarrek adibidez narang esaten zioten frutari, eta alandaluseko arabiarrek naranga o naranja, ez, antzeko zerbait esaten zioten. Eta erdiaroan, laranjak alandalusen bidez sartu ziren Europan, eta beraz, orain dakoaguna da, Europako hizkuntza gehienetan oso antzekoa dela hori, ez? Naranja, gazteleraz, orange edo orange, inglesez eta frantsesez, arantxa italieraz. Arantxa? Bai. Arantxa zuen... Ez, arantzia idatzita, baina, bueno. Eta adibidez hori baino lehen, antzinaroan, grekeraz edo latinez, ez zegoen laranja, ez? Kolore hori deskribatzeko hitzik. Ja. Gorri horia, hori gorria, ez? Horia eta gorriaren arteko gauza hori zen. Hori dena esaten zuten, ez? Bai. Pasaia zu jateko, ez? Hori eta gorriaren arteko gauzari. Ja. Orduan garbi dago, koloreak frutaren izen hartu zuela eta ez aderantziz. Eta orduan ere galdera da, zergatik ez orduan azenario kolorea, ez? Zergatik laranja. EGB nire klasean ilegorria zuen ikaskideari azenario deitzen zioten bullying eta maitasunaren arteko muga oso hortan. Historikoki oso zuzena ez da, jatorriz, naturan, azenarioak ez dira laranja kolorekoak. Ara. Gehienak ez behintzat. Azenaria kontsumitzen antzinaroan hasi ziren, Asian, baita ere, laranja bezala, egungo Iran Afganistan inguruan, eta orduan ez zuten konsumitzen sustraia, gaur egun bezala. Ostoak eta zurtoinak konsumitzen zituzten, gaur egun perrexila jaten dugun bezala. Ostoie jaten zituzten? Bai. Sustraia gehien bat txuriak ziren, eta asko ze garratzagoak, eta
baina bazeuden ere, pues, kolore horixka, morea, laranja, ez? Zeukatenak, eta hori da azenarioek bi gene errezesibo dituztelako, alfa-karotenoa eta beta-karotenoa. Uste dut alfa-karotenoak ematen diola kolore morexka hori, eta beta-karotenoak laranja, ez? Eta egia da, ja orduan asizia nekazariak koloredun aldaera horiek obesten, ez? Pixka bat bereizteko azenario basatiak eta hori, ez? Lantzen zituztenak. Orduan, erdiaroan ja bazeuden, ez? Txuriaz gain, beste kolore, ez? Ikutu batzuk zeuzkaten azenarioak. Eszenario narrazismoa ja martxan zen. Bai, hori da. Eta, baina 17. mendetik aurrea hasi ziren nagusitzen gaur egun ezagutu eta zabaldu diren laranja kolore bizi hortako azenarioak, ez? Egia da, begira, Jakoba Errekondok iaz argian idatzi zuen artikulo bat, pixka bat, ez, orain kontatuko duena kontatzen, ez? Eta berak esatezun berriro ere merkatuetan hasi dira pixkanaka beste koloretako azenarioak sartzen. Bai, orain esatezula, bai, ez? Gehiago uste lehen ziren betikoak eta bai. Laranjak oso mamitsuak, gozoak, ez? Eta hori, herbeherretarrei galdetu ezkero, esango dizute, beraiek asmatu zituztela azenario laranjak, ez? Eta hori izan zen, 16. mendearen amaieran, Gilen Orantxekoak bat egin zuen herbeherretarrekin Espainiarren aurka. Orduan Espainiako erresumaren, ez? Parte zen ziren herbehereak. Opa, Gillen. Eta bai, Gilenek irabazi, lortu zuen Espainiarra garaitzea, herbeherek independentzia lortu zuten, eta Gilen izan zen, hori, lehenengo erregea, eta gaina aberriaren aitatza daukate, ez? Eta orduan, hurrengo mendean, 17. mendean, herbeheretako nekazariak hasi ziren, pixka bat, beta-karoteno asko, zeukaten aldaera horiek, obesten, eta genetikoki lortzen... Erregaren omenez? Karo, erregaren abiztenaren omenez, ez? Eta bururatu bat zaizu, azenarioak eta erregeen arteko lotura, Bai. Holanda rauek. Eta ez duten bakarrik egin azenarioekin, tulipanekin ere. Bai. Tulipanek lortu zituzten kolore guztitakoak, baina laranja ere lortu zuten, eta hori, laranja koloreko edozein gauza, bere simbolotzat. Futbol selekzioaren kolorea lehenago izango zen, horren ostean. Ez dakit, kontua da, egia da, kirol selekzioak, herberetakoak, laranja dirala, eta bandera, ez da urdina, txuria eta gorria. Sosoa. Bai, edo adibidez, erregaren egunean, urtero ospatzen dute herbeheretan, Amsterdamen, hiriburuan, jendea laranjaz jazten da, dana laranjaz betetzen da, Eta hor dago kontu bat, uste dut oraindik apirilean ospatzen dela erregaren eguna, eta erregaren eguna erekin egiten dutena da tronuan dagoen erreginaren urte betetze eguna hartzen dute. Eta horrek arrisku badauka. Joten aldatzen urtero, ez? Bueno, urtero, erregero, edo erreginero. Baina adibidez, Beatriz erreginak, oraingo Gilen erregearen amak, uste urtarrilean egite zituela urteak. Eta urtarrilean Amsterdamen ospatzeko goga hundirik ez daukazu. Bueno, kofizo baten barruan, bai. Orduan, apirilaren 30 mantendu zuten hori zelako haren amak, oraingo erregaren amonak, amonaren urte betetzea. Eta, claro, oraingoak uste apirilaren 27an edo betetzen dituela. Baina, zalantza sortzen zaizu, egia ote da, gurasoek propio enkargatuzuko zuten, data konkretu batian jaiotzeko. Ja nahi eta oinordekoak eta jaukertzen dituzten noiz jaio, gero festan pentsatuta. Bai, edo jaio eta gordeta izaten dute, hola, data, egoki bat, eta behiratu duena da, 3 alaba dituzte, eta behiratu duena noiz jaio ziren, eta zaharrena, abenduaren 7an jaio da. Oso ondo. Bigarrena ekainaren 26an, eta 3. apirilaren 10an. Bigarrena jarrazatela, ez? Ez dakit, horrek ze sortu dezake. Igual borgoie bezala, tiro bat eskapatuko zaie edo...
laranjari intiro. Hori da. Neri soluzio bat okurritze zait, eta da... Monarkia kentzea. Hori da, errepublika. Astea ikusi zaitut. Eta eguna ospatzen jarraitzea, Nik aspaldi hori bizi izan erregina zenean, aprilaren 30 batean, eta oso egun polita da. Erregeri gabeko eguna. Hori da, hori da. Eta aukeratzen duzu nahi dezun data. Bai, laranjas, kondaitezela denak. Hori da, bai. Kontua da, orange edo, ez, abizen hori nundi datorkio, ez, errege familiari, orain ere, Orange Nassau familia da, ez, Herberetako tronuan dagoena. Orange Nassau. Bai. Maten du kolonia baten izena, ez? Bai, kolonia batzuk ere izan zituzten. Bai. Kontua da, Gileno Orantxekoaren familiak, ez, Oksitaniako Orantxe hirian du jatorria, bertako jaunak ziren, eta hortik atorkio. Orduan, Oksitaniako hiri horrek izen hori, frantsesezko izen hori, nundi dator. Berez, erromatarrek fundatu zuten hiria Kristo aurreko 35. urtean, Aurasio izena zeukan, Oksitanieraz Aurenja esaten diote, baina frantsesez, Ogan xau da, laranjaren izen bera. Eta pixka bat evoluzionatu zuen, ez, horre iritsi arte, baina esaten dute batzuek frutarekin ere badaukala zer ikusia, ze Mediterraneotik zetozen laranjak, Europan barrena, zabaltzeko merkataritza bide nagusietakoa Orantxetik pasatzen zen. Bai. Gero oranjista unionista irlandesekin ere agian loturaren bat izango du. Jakina, bai. Bai. Baina, esan dugu, laranjak Frantziako erresumatik pasatzen zirela, ez? Bai. Baina ez zituzten bertan azten beranduago arte. Eta esan bezala, aurrerago iritsi zen lehengo laranjondoa Frantziako erresumara, eta nondik iritsi zen? Galdera... Bai. Rentoño ikusita gertutik izan berko. Hemendik, bai. Nafarroako erresumatik. Toma, bai. Nafar laranjak. Bai. Oso ezaguna munduan. Hau nahiko ezaguna egintzen bere garaian, eta gaina historia nahiko monarkiaren ekin lotuta dago. Hau ere, eta gaina drama badauka, ez, desamodio historio bada, eta... Drama nafarra? Bai. Hala. But I miss you in the morning when I see the sun. Something in the orange tells me we're not done. To you I'm just a man, to me you're all I am. Where the hell am I supposed to go? Poison myself again. Something in the orange tells me you're never coming home. Drama nafarroan, ia ba. Bai, historiaren protagonista, hasierako behintzat, Leonor Trastamarakoa da, edo Gaztelakoa. Leonor zen... Nola izango erregina izen hori jartzen baizute, ez? Leonor Trastamarakoa. Bai. Ez da izango takit, futbol defentsa, ez? Zen duzu, hola, ez? Bai, kontua, gaina hau zen Gaztelako Enrique Bigarrenaren alaba, eta Nafarroako Carlos Hirugarrenaren emaztea. Eta, hori, egun batez, 15. mende hasieran, Zitrus Bigaradia aldaerako 5 laranjondo hasi erein zituen Leonorrek, eta 2 bertsio daude, zergatik, edo nolatan erein zituen hasi horiek. Bertsio soilena da, Carlos Bigarrenak urte batzurenago Mediterraneoko kostaletik ekarriarazi zuen laranjondo bat, eta Leonorri fruituak, ez? Laranjondo horrek emate zituen laranja, oso gustuko zituen, ez? Oso garratzak, mingotxak omen ziren, eta horregatik, besterik gabe, ez, laranjaren haziak loreontzi batean sartu zituen. Betuz histori sakona, ez? Osea, erregina bati gustatu zitzaion aitatxon oparia, eta edo ekarri zizkion laranjak, eta hori da. Eta 5 urte eta gero guk badakigu. Kontua da, ez, drama pixka bat jartzeagatik. Bai, mesedez. Kontua da, senar emazteak ez omen ziren bat ere ondo konpontzen, ez? Nafarroako erregeak
5 sasiko seme-alaba zituen, ofizialki. Ofizialki bai, sasiko. Bai, eta sasikoa gaina gortean bizi ziren, Herriberriko gazteluan bizi ziren, eta gainera Leonorrek bere seme-alabak balira bezala zaintzen omen zituen, eta hori guztia. Egia da, arazoa zituztela baiz, 1975 ezkondu ziren, 88an banandu egin ziren, eta Leonor gaztelara itzuli zen, eta gero 1985an berriro itzuli zen Nafarroara, eta handik aurrera zoriontsu izan omen ziren, 8 seme-alaba izan zituzten. Kontua da, arratsalde batez, erregina sasikoekin merindatzen ari omen zela, eta laranjaren zaporeak barruan gordeta zeukan garraztasuna gogora ekarri omen zion, eta eskatu zien aurrei joateko, eta bakarrik geratu zenean, 5 malko bota omen zituen. Sasiko bakoitzeko bat. Begi berdinetik? Hori ez dakigu. Ez dago jasota. Kontua da, laranjaren haziak, zeuzkala urrezko platertxo batean, eta malkoak haien gainean erori zirenean, ernetu egin ziren hazi horiek. Eta gero elefante arroz bat jetxi zen Harley Davidson batean, eta zen zion, zizatek Rex. Ipuinan... Ez kasu honetan, gazteluko lorategiak zaintzeko, senarrak, Carlosek zeukan lorazain bat, Valentziatik ekarritakoa, egokia, laranjondoak eta zaintzeko, Mateu Enserra izenekoa. Eta, Enserra maixuari eman zizkion, berak bostazioiek, batera sartu zitzan. Eta Carlosi ez omen zion sekula utzi, bere saminean ernetutako landarearen fruituak dastatzen. Ze gogorra historia. Bai. Ikusi egunero laranjak eta ezin jan. Drama hemen bukatzen da, eta hemendik aurrera hasten da laranjondoaren periploa, bidaia. Kontua da, Leonor 1916an hiltzen, Iruñean, eta orduan laranjondoa Herriberritik gorte berrira Iruñera eraman zuten ja. Orduan. Eta antxe egon zen 1989 arte. Orduan, Katalina lehenengoa erreginak, Bretainiako Ana lehengusinari eman zion, ezkontza opari moduan. Anak, Frantziako Luis Bretainiakoa, Frantziako Luis Amabigarrenarekin ezkondu zenean, orduan zuaitza, areara eman zuten, esan bezala, eta diotenez, lehen esan dugun bezala, hori izan zen Frantziako erresuman sartu zen lehenengo laranjondoa. Historia dertzeko izan ziteken, baina... Bai, eta laranjondo hori ipini zuten Frantziako kondestable nagusiaren jauregian. Carlos Borboikoa zen. Carlos Borboikoak arazo batzuk izan zituen, gatazka batean beste bandora pasa zen, Carlos Bosgarrena, enperadorearekin bate egin omen zuen, kontua da, bere ondasun guztia konfiskatu zizkiotela, eta tartean zuaitza. Eta konfiskazio aktak... Eske Borboi egin ere hori. Bai. Lanan jondoak ere, lapurtzen dizkiote. Zer izan gogorra, Borboiena. Kontua da hori, konfiskazio aktak gorde direla, eta hor deskribatzen da zuaitza. 5 adarreko laranjondoa, Iruñetik ekarritakoa. 5 adarrak denboraz bat egin duten jatorrizko 5 zuaitzetatik azten dira. Hau da... 5 bat? Bai, hori da, 5 bat. Bai. Ostra. Bai, bi falta dira, baina bai. Eta handik aurrera, neko zentzugabea den arren, Le Gran Bourbon edo Borbori handia deitu zioten zuaitzari. Orduan txasiko zen usteltzen zuaitza. Oandikana irango zuen pixka bat. Bai. Beste mende batzuk. Ostra. Bai. Gorra zan, gure... Bai. Frantzisko lehengoak, frantziakoak, 1522an, orduako ja bat zezkan urte batzuk, zuaitzak. Fontainebleauko jauregira eraman zuen, eta 1687an, beste mendeterdi, Versalles jauregia eraikitzen hasi zen, bera aginduz, Luis Amalaugarrena, eta orduan, jauregia eraikitzea ez gain,
lorategi, ez, haundi ederroiek diseinatu zituzten, Jules Arduin Mansart, arkitekto ezagunak diseinatu zuen adiz, Logan Chegui, ez? Laranjondoa dauden tokia, eta diseinatu zuen propio Laranjondo hori sartzeko. Bai. Beste batzuk ere jarri zituzten, ez? Limoiondoak ere bai, eta oraindik gaur egun Logan Chegui hor dago, eta zitrikoak dauzka oraindik, eta beste mende bat egon zen hor, monarkia bezala. 1793ko urtarrilean Luis Hamaseigarrenari lepoa moztu zioten. Adarra da, zutoina moztu zioten arte, ez? Eta Zuaitzak Frantziako monarkia baino urte bete gehiago iraun zuen. 1794ko negua oso gorra izan zen, eta orduan hil zen. Gure Laranjondo Nafar Boskoitz izen bajarra zaio, ez? Bai, ez? Borroia handia, ez? Hori ez. Ez. Hola... Dramatikoagoa. Bai, ikusita zen Malkoekin edo, bai. Bueno, Benito lertxun dira eskatuko jo, seguro. Esmatuko gula zerola. Kontua, ia 200 urtez euskala, Zuaitzak eta esaten dutenez adaburuak 16 metro neurtzen zituen. 16 metro? Bai. Palazioak lurrera doaz, kartzeletako ornoak pitzatu egin dira. Eta gu libro gabiltza kaletan dirantezko galtza laranjaz jantzirik. Libro. Ruper. Ruperrek, ez, abestionen bukaeran laranjaz jantzita egotea lotzen du askatasunarekin, baina ez dakit horrela dan, ez? Gero gainera, esaten du, ez, palazioak lurrera doaz, Versailleseko jauregia oraindik antzuti dago, baina egia da erregearen burua lurrera erori zela, bai. Ruperren garaian agian, bai, laranja izan ziteken askatasunen kolorearen ez dakit, sinonimo, ez dakit nondik atadun. Gaur egun serien eraginez ez dakipa, ez? Bai, kontua da gaur egun lotzen dugula presoekin, ez? Batez ere estatuetako pelikuletan, serietan ikusten ditugu presoak laranja koloreko uniformez, eta egia da, historikoekin nahiko kontu berria dela. 1970ko hamarkadatik aurrera hasi ziala presoak laranjaz jazten, hori baino lehen marradun jantziekin lotzen ditugu presoak, hori antzinagoti dator, erdiaroan marradun jantziak nolabait ziren baztertuen jantziak. Pues Eliza Katolikoak deabruarekin lotze zituen hori jantzi marradunak, prostitutak, borreroak, legendunak, sasikumeak. Jende ona. Bai. Marradunak. Oiek marradun jantzi, ez? Marraz jaztearazte zituzten, eta azkenean zan sinalatzeko modu bat, ez? Eta gero, presoak marraz edo laranjaz jaztearenak, azkenean motibo berdina du, ez? Erraz bereiztea. Baztertu edo espetxeratu nedezun hori. The animals, trap till the cages fall. The cages fall, the day is new, and everyone is waiting on you, and you've got time. Think of all the roads, think of all their crossings. Taking steps is easy, standing still is hard. Remember all their faces, remember all their voices. Everything is different. Serio hon alda? Orange is the New Black? Nik gustora ikusi non. Iruditzen zait beste serie asko bezala, ez, denboraldi asko. Asko, ez? Asko, bai, eta azkenean pixka bat bera egiten dula, bai, azkeneko denboraldietan, baina bai, kontua da, laranjaren kontu honekin. Izen burutik hasita. Bai, Googleri galdetu niola, inglesez, ez, zergatik, ez, presoen hori, jantzi laranja hori.
eta erabiltzaileen erantzun gehiena, pues, esan duguna, ez bat zetozen, esateko, errazago bereizteko. Zala, bai. Batzu diote barruan ere, hau da, espetxe barruan, funtzionarioak edo bertako langileak eta presoak bereizteko, egia da orain kolore gehiore badaudela, gorria adibidez preso arriskutsuen entzat erabiltzen dute, grisak ere badaude, igual ez. Azkenean da hori, begiratu batean, jakiteko, ez? Zein dan zein. Hori da. Bestatzu diote, ies egin ezkero, errezago bereizteko. Claro. Eta oso esanguratsu eritu zaidan, bizpairu erantzunetan ñabardura bat egiten zutela, eta esate zuten zuzenean presoi errezago tiro egiteko. Ara, behitu ze ondo. Bai. Behitu zero ez? Ze ondo, gure entzulei jendeari errazago nola tiro pare bat emateko ikastaro txiki honekin, agian horrela bukatu ezakegu, Bai, ni zelantza bat geratu zaiz, egia da, esaten dutenez, koloreek emozioak eragiten dizkigute, ez? Bai. Eta orduan, ikusita hori, ez? Laranja kolorea tiroekin, ez? Lotuta dagola, agian Donald Trumpen arpegiari begiratuta, Azala, bai. Behaien zaleei, ez? Armak, ez? Erabiltzeko, eta Kapitolioa asaltatzeko gogoa sartze zaiela. Eixe ba. Izan leke. Ez dakit ni laranja eta sentsazio ez dakit ez. Gorria, beltza, txuria eta horiek emate dute agian lotura zuzena. Laranja, gaurko zaila eta gero agian ergia ikusiko ez eragiten dian. Baina, ez du, probatu Nafar laranjak, batean goa, balentzetik ikarrita, baina, Nafarroan salduta, eta sasoikoak beti ere, ez da? Hori da. Eta oso sasuntxoa diela, eta gora udazkena. Bai, eta herbereak. Eta kofisopak. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.